¡Es para Ramoni! ¡Apa! ¡Se chesu! ¡Guay! ¡Ah, obisi chapagin! Euskaraldian, ez zintudan ikusi egun bakar bat chapagin, ¿eh? Bueno, bai, lehenengoan festaintzan hortan, chapartu zen un egunean, es que bueno, batzutan ba, fijatzen naiz. Ta, guain, chapagin, ¿eh? Hola, obisi, nice, obisi, nice. A ver, Ramoni, ez ben, lehenengo egunean jarri nun Euskaraldin. Bai. Ta, claro, jarri nun termua plumiferuan. Bai. Ta, claro, hor, tak, ta zulatu, ta venga plumakatea, ta plumakatea, ta plumakatea. Ta, claro, aizu, ni Euskalduna noski, baina ternua plumiferoik gabeko Euskalduna, ez du, txapa ternua plumiferoan pareko da. Ja, ja. Bai, bueno, baina gero beste txapa jartzeko asko daude, eh? Hor dakazu, jarri ditzazkezu gero, ez dakit, gora borroka femi, zulu aprobetsatu. Hortako, Euskal Herrian gauza guztik ja zulua inak ekarri behartzuten txapak jartzeko. Baina, bueno, tira, egia da, ala ere, bai ez, mira, ondo indezu, nik uste korrikan ere, txapakatea beharko ziala, ezen gatazka, hizkuntza gatazka, asko edoteia, hori ezin nio ukatu. Eta, noski, ba, bida, ja, behin, hola jarrita, ba, bueno, badakigu, bida, horri behintzat euskeraz ingo jot, ulertzen du. Itzu horrezko lasaitua? Lasaitua da, hori egia da. Txapakin ateatzea? Ba, hor du, bueno, bai, ideia bat, oso ondo. Baina, bai, gatazkak, buf, pasaditut, ba, nik eharrak pasaditut. Disgustuak, sustuak, korrikane. Te eskalento, que salimos ya. Hemen, Nora. Euskadaten alde. Euskadaten alde. Euskara, al favor, de la euskara. Venga, que viene la correcta. Prepárate. ¡Badator! Que sí, que viene. ¿Qué pasa? ¡Uy! ¡Un, dos! ¡Eso es! ¡Un, dos! ¡Venga! ¡Así! ¡Venga! ¡Pi! ¿Qué viene? ¡Pi! ¿Qué viene? ¡Badator! ¿Que sí? ¡Ven! ¿Qué le pasa? ¡Euskadate nalte! Venga, no estés triste, venga, que viene la corrica, venga, oye, llorando, venga, a favor de la euskera, que te vas a poner ahora a llorar. Begilla da, ze jende asko ateatzea korrikan erderaz zitzaiten. Po, asko, oi, nola posible. Eta egun bada, hortan intzazu euskeraz, ez dala asko kostatzen, behitzat, lehen hitza, nik zer dakit, da, kaixo, agur, oi, zeinek ez daki, o... Peto bat, mese! Bo! Mese! Mese! Bila, benetan, zuene oitako altzea! Mese! Zertan zabiltzate! Zekurzila da hori! Mese, erraixagoa da mese dez esatea baino! Zer, jendiai, zeta esatea, zeta euskalduna kostatu ite zaio! Nahi zen bat aliz deitu jate loitzune, edo loizune, ba nahi joet loi! Bai, loi. Baina, oi, ez da, oi, ez que zaila da zure izena, antzune, ez da, bueno, tira, baina, mese, ez da izango, ez da gizu nola, ridikulo, oi, ez da tegue, ba, eskerrik, oi, zer, nondi batea zue, ezu, baina, ez zaita jarri hola, barka, txika, barka, oire, bai, lehena behintzat hor itzabazion, barka, tu, txalupa, baina guain zer, barka, eta zer, txalupa, ez da gindar berdina. Bila, benetan, zutan jartzen dago, itzak osotasunean, loi, loi. Tazu zertzea, purista oitakoa, lasa eta liban, txika ez aite jarri nola. Bueno, nahi guain eza, ez da taliban, izkuntzak, bere osotasunean hitzak eta euskate, eta hoi, esan imea da, oza, ondo doa aurreztea, ez dakit, kutsara joan, baina hitzetan. Bera, hola, hitzak bosten, Mikel Laboak egitezun, eta Mikel Laboak hola etzinak jarriko. Ez da, Mikel Laboak, esaten duen guztia euskara da. Ondo itezun horrek. Horrek, itentzun hola. Oi, hola, txirriz, truikan, dingri, trrrr, aaa, ondo. Mira, Mikel Laboak gaztelera zitzeiten, euskera zitezun. Oire. Zu, etzea Mikel Laboak, ez? Bueno, arrazoiak azu. Bale, arrazoiak azu. Aino, neska. Beira, belarri prestak txapakin ateatze badia, izugarrizko lasaitu hartuko hue, zu bezalako jendiakin. Ni bezalako jendiakin? Zezu kapazazea erderaz itzen bataitu eta jata lurrian bukatzeko bihotzekoak eman da. Nola jartzezean.
Oh, ez dakit zatik esatezun ba, oi? Ika, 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 yo también en la corrika! Era, era, era! Era el euskera! Era, para! Yo también a favor del euskera! Ese, ese, ese! A tope con el vascuence! ¿Qué le pasa, señora? Oye, señora, que se va la corrica. Euskararen alde, alde, alde. Tenía que haber calentado, señora. Calentado, calentado. Alde, alde. Oye, que me voy con la corrica, ¿eh? Ni, ni, ica, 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 va a tu corrica. Euskararen alde, jota.